www.radiogoccia.info. Azken urtetan, ikaragarri ugaritu da makrogranjen, bueno, azkundea, eredu intensibo industriala erabat nagusituta daukago bai abeltzaintzan eta bai nekazaritzan. Abeltzaintzan esan dezakegu, bai oioetan, oiaskoetan, txerrietan eta behietan lurrari lotutako abeltzaintza desagertuta daukagula. Eta neurririk gabe azitzen ari da, eta horren lekuko dugu, aste honetan bertan Nafar gobernuak eman diola Kaparrosoko behitegiari 2500 burutik 7200 buru kopurura pasatzeko baimena. Esan behar da, horrelako ustiategiek, horrelako ereduak ikaragarrizko ondorioak dituela, batetik ingurumenean, rekurso xahutze ikaragarria dakarkite, lurrak akaparatzen dituzte, baina baita ere sozialki ere kalte larriak eragiten ditu, sortzen oso eredu automatizatua da, sortzen duten lana oso prekarioa da, eta aldiz etxalde txiki pila bat desagertarazi egiten dituzte. Eta hirugarrenik azpimarratuko nuke baita ere, olako eredu batek ze ondorioa dakarzkien osasun publikoan, arrisku larria dakarkatelako. Eroski marka, esne marka txuriaren atzean, besteak beste Kaparrosoko esnea saltzen ari direla gaur egun. Eta horrek, ba, esan dudan bezala, ez du deus ere jasangarritik. Alderantziz, Europa osoko ustiategirik industrializatuna da, haundiena da, eta erabat ba, insosteniblea eta injustoa da. Horregatik, antolatu dugu gaur konzentrazio hau hemen Eroskin atarian, eta besteak beste, errebindikatu genai genituzke hiru puntu, batetik Nafar gobernuari zuzentzen gatzaizkio, eskatzeko guzte zala eredu industrial eta intensibo hau babesteari, eta behingoz bere politikak ba, birmoldatu ditzala eta transizio agroekologiko bat sustatzea bideratu ditzala. Bigarrenik, eskatu nahi diogu Eroskiri, bere esne marka txuri horretan, Eroski Kaparrosoko esnea saltzeri utzi diezaiola, sostenible eta lokal bezala ez dezala saldu, taldi berean, aprobetxatu nahi dugu eskatzeko, bai Eroskiri eta baita ere industria transformatzaileari, sektorean transizio agroekologiko bat edo transizio bat egiten lagundu dezatela. Konsumitzaileak euki dezagun, ba, bestelako esne bat konsumitzeko aukera. Larriko esnea edo estensiboan egindako esnea edo ekologikoa. Eta bukatzeko konsumitzaileari egiten diogu dei, ba, konsumo arduratsua eta konstientea egin dezala, bereziki ba, elikagai agroekologikoak eta erosiz eta zirkuito laburretako ba, bideak erabiliz horretarako.